Dakizuenez, Muretatorre eraikina denbora luzean utzik egonda, urte guzti hauetan hainbat eta hainbat izan dira eraikin honentzat proposatu diren erabilerak, baina orain arte ez dau lortu eraikinari erabilerik emotea. Gaur Muretatorre eraikinari behin eraberritze obrak amaitzen direnean emango diogun erabilera aurkeztu nahi dizuegu. Udal gobernura heldu ginenetik, elkarteekin, herritarrekin eta udaleko eta erakunde autonomoetako langileekin elkartu gara eta hauen beharrak eta proposamenak entzun ditugu. Entzute prozesu honen ondorioz, hainbat erabaki hartzen ari gara, horrela gure gobernu programan jasota ditugun konpromisoez gain, planteatzen dizkiguten beharrei irtenbideak ematen saiatzen gara. Kasu honetan, Udal Euskaltegitik eta Muretatorreko auzo elkartetik planteatutako ardurei erantzuten dien erabaki baten berri emateko elkartu gara hemen. Eta zein da erabaki hori? Udal Euskaltegia Muretatorre eraikinean kokatzea, Euskaltegiari merezi eta behar duen ikusgarritasuna emateko, eta aldi berean gune egoki bat gaitzea Muretatorreko auzo elkarteak euren batzarretarako erabili dezaten. Eraikinak 4 solairu ditu eta beheko solairuan erabilera anitzeko gela bat dauka, hor ikusi daitekenez, kanpotik sarbide zuzenarekin eta beraz auzo elkartekoek erabili ahal izateko oso aproposa. Eraikinaren eraberritze lanak Konstrukzionez Goitu SL enpresa burutzen ari da, 651.804,72 euroko aurrekontuarekin, eta lan horiek egiteko Next Generation Funtsen diru laguntza jaso dugu. 211.748,40 eurokoa hain zuzen ere. Lanak hurrengo urteko martxoan amaituko dira, eta behin espazioa hornituta 2024ko irailean ikasturte berriarekin Euskaltegiak bertan eskolak ematea aurre ikusten dugu. Horrela hurrengo urtean izango dugu Muretatorren bai Udal Euskaltegia eta baita bertako auzo elkarteak erabili ahalko duen gunea. Orain Euskaltegiaren presidentea eta euskara zinegotzia den Pauleri pasatuko diot hitza Euskaltegia bertan kokatzearen zehaztasun guztiak azalditan. Euskaltegiko ordezkariekin lehen batzarra egin gendunean, aipatu euskuen ikusgarritasuna ematea falta zitzaiola Euskaltegiari. Izan ere, tamalez, herritar askok ez dakien ondagoan berak kokatute, ezta? Hortaz, Euskaltegia Muretatorreko eraikinera leku aldatuko dugu eta datorren ikasturtea anastea dugu helburu guk. Lanketa hau oindala hilabete batzuk hasi genduan, eta Euskaltegiak dauzkan helburu eta behar izanak langile eta zuzendaritza taldean landu izan ziren, eta Muretatorreko eraikinak baldintzak betetzen dituela ondorioztatu dugu Euskaltegiko zuzendaritza eta bulego teknikoagaz batera. Euskaltegiak merezi eta behar dauean ikusgarritasuna irabaziko dugu horrela. Herritarrak azken finean erabiltzaileak izango diranak, erraz identifikatu dezake Udal Euskaltegia eta euskararekin hartutako konpromesuetan aurrera pauso bat emongo genduke horrela. Gure helburue Durango gero eta euskaldunagoa egitea da, eta horretarako bultzada proposa emango dotzagulakoan gauz. Gainera, Euskaltegia ikusgarria eginez, irisgarriagoa izango dalakoan gaude. Durangoko Udal Euskaltegia zerbitzu publikoa da, eta zeregina helduen euskalduntze eta erabileraren normalizazioa dire. Horretarako, talde profesional eta prestue badekogu, konprometitue oso, arreta personalizatue eskaintzen dabe bertan, metodologia eta teknologia barriakaz, eta ikasleen behar izanetara egokituta eskaintzen dituzten udal zerbitzuak jasoko duguz bertan. Aurten adibidez, ikasturte honetarako 16 talde atara dire. Goizez eta arratsaldez maila desberdinak emoten dire. Guztire, 161 ikasle dagoz matrikulatute, eta, euskaltegiziek, oingo euskaltegiziek 207 metro karratu dekoz, eta uste dugu lekualdaketa honegaz, zerbitzu gehiago eskaintzea eta ekintza gehiago burutzea albidetuko deuskula horrek.
Zuzendarian hitzak hartuko dodaz, eta eurek ez da nahi akademia hutsa izatea. Ez dire, baina ez dira izango bez. Orain, leku aldaketa honekin, udal zerbitzu honek beharrezkoa dauen ikusgarritasuna irabaztea lortuko dugulakoan gauz, eta horrela, Durango euskaldunago bat albidetzen saiatuko gara. Durangoko udal euskaltegiak orain arte euki dabezan eraikinak beti izan dira hemen Aldezarrean pisu batean egon ginen, eta duela 11 urte joan ginen, lehen azterlan izan zen bulego horietara joan ginen, eta egia esan zuzendari bilerak eta Bizkaikoak eta Gipuzkoakoak asko udal euskaltegian egiten dira Durango egiz esan oso leku estrategikoa da jentea biltzeko. Eta gertatzen jakuna da zuzendarien artean jenteak etorri Durangora eta esan udal euskaltegian non dagoen eta ez dugu aurkitzen lekua. Ordan, guk alegintzen gara gure zerbitzua leketa ondoen egin, baina horretarako alegina eginarren eta publizitatea eginarren ondino ez dugu gune bat identifikatzen gaituena. Guk pentsetan dugu, segu jarraituko dugu, oinarteko moduan era profesionalean lan egiten, baina guk pentsatzen dugu eraikin utza izatea guan egotea, Mureta Torre elkartiaz batera, baina guan egotiek guri emongo dozkule geure entitatie. Eta hori lortu gure dugu, apurka-apurke, eta herritarren artien ezaguna izetie, zerbitzu publikoa data. Uste dut honegaz bai lortuko dugula baintzet identifikatzea danok euskaltegia non dagoen, hori seguru lortuko dugula, eta seguru horrela pausua izango dela euskaltegia bera indartzeko eta euskara Durangon bizi berritzeko eta indartzeko. Erabilgarria 286 metroak askoz gehiago ditu, 400 metro karratu dira, baina gero erabilgarritasuna da azken finean kontutan izan behar duguna eta 286 metro karratu dira. Bai, zehaztuta dago, ez dut ekarri planoa, agian eman aldotzuago, baina gero egongo dira lehenengoko solairuan izango da harrera, beko solairuan harrera eta apur bat erabilera anitzeko gela, eta gero urrengo solairuetan jagongo dira, hainbat gela eta goiko solairuan izango da gela handiena, eta horreri nolabait erabilera anitza emon alkoiako. Horretara hiltzeko guk azkenien lan nahiten dugu gure sistema prozesun sistema bada. Orduen, sistema horren barruen jasotzen dugu bai ikaslien iritsisek, bai langileen iritsisek eta bai herritarren iritsisek. Orduen, urtietan horretan oinarritu gara gure gabezisik ikusteko eta zertan ekin behar dugun. Eta gauze askotan hobetu dugu, hobekuntza planak egin, baina horretan bai ez dugu asmatzen. Publizitatea inarren, hori inarren, ez dugu asmatzen jenteak nahaztu egiten duelako udal euskaltegia, AEK-ko euskaltegia eta hizkuntza eskola. Eta gero udal euskaltegia abeko euskaltegia dala pentsatzen dabe. Eta ez, abe eta udelen arteko hitzarmena da, baina izatez udal euskaltegia da. Baina galdetu ezkero, abeko euskaltegia da ez. Orduan, jenteak ez dugu identifikatzen udal euskaltegia. Eta kasu askotan izan diteke leku egaitik. Lekuak berak, eta nik uste dut oso leku estrategikoa dela hau Mureta Torre, justo, hezkuntza dau albo baten, osasuna beste alde baten, eta atzeko partean, hori, kirola. Orduan, gu kultura, azkenean, behitu, herritarren zenbat arlo batzen diren gune berean. Horrek ikusgarritasun emoten ez badau, ez dakipa. Danak biltzen duguz leku berien.